Atza beste dantza batzu bezala igual dienean lasaiago dala, ba bai, beti mantentzen ez arpegia gustora zaude. Dantzatzen dala baina hemen notatzen da bizitasun hori da. Somos 1000 tripulantes aproximadamente y tenemos una capacidad de 2000 pasajeros, es decir que están bastante bien cuidados, somos a 2 pasajeros por tripulante. Vuelta manda, cámpora. Ahora. Señarras. Kaixo, ongi etorri Kresalaren 12. Saio hausen, Donostitik, Elantxobera etorri gara. Euskal Herriko kostaldeko benetan herri bitxia eta berezitxe. Ba, az gaitezen betiko modun, gauzen herri apur bat hobeto ezagutzen. Bizkaiko ipar-ekialdeko kostaldean dago Elantxobe. Bilbotik 51 kilometrora. Ia 2 kilometro karratuko azalera du, eta bertan, 400 biztanle inguru bizi dira. Arrantza portua babesten duen Ogoño lurmuturraren ekialdeko magalean. Herria, 1524an sortu zen arrantza kaiarekin batera, eta 17. mendean babeserako portu gisa erabili zen. Nola nahi ere, 1848. urtean, Ibarrangeluko auzoa izateari utzi zion arte, Elantxobe etzen udalerri moduan eratu. Elantxobe izena, Ibarrangeluko lurretan dagoen Elantxo izeneko baserri auzo batetik dator. Hemeretzigarren mendean, arrantza industriak garai oso loriatsua bizi izan zuen herrian, eta arrantzaleek egindako ekarpenekin, Bariko San Nikolas Eliza eraiki zen. Gaur egun, Baxurako arrantza ontzi bakarra baino ez da geratzen Elantxoben, beti anaitasuna. Bertako patroi Floren Goitizek, saio honetan bertan adierazi zigun, uda ondoren ontzia ez dela gehiago itsasora aterako. Antxoaren arrantza martxoaren bukaeran hasi zen eta orduan iritsi ziren lehen aleak gure kaietara. Arrantza kanpaina nahiko irregularra dator 5 urteko debekuaren ondoren. Antxoaren arrantza nolakoa den gertutik bizitzeko Santana berria itsasontzian abiatu gara Getariako kaitik. 24 ordu, baino gehiagoko bizi esperientzia izan ondoren, ona hemen arrantzaren emaitza. Arrantzale diotenez, antxoa errepublikarra da. Apirilaren erdialdetik aurrera, alkazia loratzearekin batera, sartzen omen dira lehenengo zardak gure kostaldera. 5 urte egon dira euskal arrantzaleak antxorik harrapatu gabe. Aurten debekua altxatu da eta dagoeneko ontziak kanpaina bete-betean daude. Atzean ikusten dugun ontzia, Getariako Santa Ana berria ontzia da. Gau osoa eman du antxotan eta orain txari dira harrapatutako arraina lehorreratzen. Gu, Kresalakook, beraiekin, itxasoratuko gara, antxoa nola harrapatzen den ikustera eta ikastera. Oraintxe goaz bereiekin eta ez dakigu noiz itzuliko garen. Goazen! Zeruak eta lurrak egin zituana memoria hartitzera atoz nere gana esperantza badauka zer horrek emana cumplí tu codedana, desio de dana.
antxoaren bilera goaz. 7:00 ordutora hemen daude, zardak, Arkaxon parean edo, egingo omen dugu, lehenengo, etxada, marinel batzuk berein kamainetara joan dira, eta gu, bidean goaz. Landaren zelatu da. Erre gome esto, venga. Ya viñando, venga, mandio. Esto que cocinaba antes. Anchoas rebozadas. Joan arte nahiko bildurukin dauden, fetxa gaur ez zihoazen, da etzan agertzen, gutxi, beti bere hori azaltzen, bere pixka hori, baino ematen duan gaur egunaz da nahiko pusketa hona bilatutu. Eta Mateo pixka da gertu dala guan, kusiko eguna ondoreko eguna betan, baino nik usten gaur azalduan egin da badaula. Fama du zuantan abintzat, gehien arrantzatzen ontzitzat dela. Gundo, sekretuan ondakao, zer du honek ontzionek bezik ez da gainako? Ba, ontzitzak ez da gezarre, doikuak. Bai. Zailature, asko zailatzea eta bak izu. Ekitzikela konzikia izatean bezala, gugua jartzeuna, beti beste rekompensa okizu. Tripulazioak zezaren egizango, ez da? Baina gure burua ere ez dilo, jarriko loriak ez, hori biak esan behar luke. Guadrila politago. Neri ez dago izut ez, itxasuan arraja nahiko badao. Itxasuan arraja eta gutxitu ez da egiten. Berdela lehen meni ogeitxo dago, zimarro jarek gutxitu ez da egin. Antxuekin nahiko edo nahiko pixka problema, baina geitxo da, kupuen asuntonekin da pixka nahiko... Ez dugu. Ez dugu. Ez dut zen nahian beste harrapatzen, baina arraja itxasuan ez da, ez dut zen faltatuko anik. Bi orduko bidea egin dugu eta oraindik 5 ordu geratzen zaizkigu sardetara heltzeko. Gau oso arrantzan egon ondoren, marinak gehienak kamainetan daude, lotan, atxeden hartzen. Patroia leman dago eta pare bat marinel guardian daude. Guk zer egin behar dugu? Brankan etzan eta guk ere lo egingo dugu. Ez dago horrelako parejerik. Bai, lehenbizi, ozera, imehar da aurkitu ez, itxaso ondila da, igual egun kilometro luzen, beste egun kilometro zabalen, da hor bilatu aurkitu imehar da ez, bilak ajuten geha, barko pila bat, da gertzean nian, normalen grupotan ibiltzea, entxua, da, bueno, bako grupotan motzokako une hobia bilatu, arrazena, eta zonarragen hori bilatzea, zonarragen bilatu, behin bilatzean nian, aurkitzean nian, zaria bota. Zaria egiten da zabal-zabal botatzen da, eta geho pixkanaka mutur batetik jasotzen juten da, eta geho zerkua geho txikitzu egiten da, geho txikitzu, geho txikitzu, azken nian gehatzean zerko txikitzu batean, da ahortu egiten da, eta handik aia hartzen da. Eta gantxuan gaina txuponat ebiltzezu eta arekin zer, ez da? Zailena horitzatea, ez arraia aurkitzien onda onda. Bien aurkitzien, harrapatziare batzunan kostaitea, ez batzunan arraizeago, baina, bueno. Guan hemen gaude, ez da? Hori da. Puntu hortan? Gu puntu, hemen gaude. Hemen ikusten dien puntu abek, dia txasuntzizek, markatzeu beste marra hori zan nahi du ze velozida makian, da zerru mutan iten duen. Txasuntzio goitza hori ere gabaz da oso importantia. Hor marka dute ezkazu, atzo bili zinaten puntu. Bat arratzian, hemen harrapatu ditugu, eta guan harrapatu ditu inguru ontatik ganez. Marinel bat dago leman eta beste bi guardian, gainerako denak lo daude. Eta gu, ere bai, halakoak dira ordu mortuak itxaso zabalean.
azken finean, zu itezu lan, eta nahi dezu rekompensa bat, ez? Eta gero kontuatzen zea, hainbeste lan nahi, hainbeste ordu, pasata, gero arraia igual erregalatu behar dezu, ba horrek, horre mili itezu, amorra bat dezu. Hori beste problema zatea, ez? Ba, arrai pixka zartzen da nien, ba, normalien presioa jetxiten da, beste mundu guztiti zartzen da ratxa, eta, bueno, ba, betiko problema, ez? Gerran. Gerra, betiko. Azkeneko batuko iso, gaur horretik izango aldeu, oze, gaur grabatzeko moik izango aldeu. Nik uste bai, ez? Ez da, gaur agertu da, eta lehen biziko guna dago handik handa, jode, ba, gauza gaski jomear du ez, bada barrapatzen, ez? Nik uste bai, ez? Harapu. Arotzak zuen alaba bat, zan herriko xarman garriena. Bi gizonek nahi zuten jabe izan. Haren bihotzaz nola esan, zer dun, zer dun, ene alaba. Marinela maite dut aita, ez aldun ulertzen ezinezkoa da. Jauntxoa dairetzat maitia, orduan negarriak denak ziren bat, maitasun nukatu arentzan. Jauntxoa dator irezku bila, marinela Irlandara doa. Duela hogei bat minutu bota du sarea Santana ontziak, eta orain marinelak sarea biltzen ari dira. Maniobra honek ordu bete inguru behar du. Sareak 600 metro luze ditu, 100 metro sakoneran daude berunak, eta orain pixkanaka sarea azpitik itxi eta ekartzen ari dira. Oraindik ez dakigu antxorik badagoen edo ez, eta etxa hau kalekoa izan leike. Lehenengo sarekada eskasaren ondoren, patroiak estrategia aldatzea erabaki du eta beste arrantza mota bat egingo dugu. Zer egin du? Motora itzaldu eta vaporeko argi guztiak piztu. Zertarako, zein da helburua? Antxoa, arraina, ontzira inguratzea, argitara inguratzea eta orduan berriro sarea botatzea.
Horrek eskatzen du, argiak biztu eta ordu erdi, ordu bete edo denbora gehiago zai egotea. Bitartean, marinelak lotara joan dira eta edozein unetan patroiak txirrina joan dezake eta guztiok jeiki beharko dute. Gu ere lotara goaz. Goizoko eurak eta bost dira, patroiak horrek eta presaka jeki gaitu zarea berriro botatuelako, baina gaueko bigarren zareka dan ere, kale egin dugu, antxoaren atzetik jarraitzen dugu. Horrengo honetan, irugarrengo zarekadan, antxoa dator, garbi-garbia eta urdin-urdina ikusi dezakegu. Goizeko bostak dira eta ikusten duzuen hau gaueko laugarren zarekada da badirudi, orain ere poltsaka ederra datorrela. Gehienez 3200 kilo antxoa harrapa ditzake gaueko, edozein ontzi, hori da araudiak dituen eta badirudi, orain honetan kupoa beteko dugula. Gu nekatuta gaude eta marinelak zer esanik ez. Ez dakigu gaua noiz bukatuko da. Antxotartea, peskabidea. Hemen, kantauriko antxoa, bizi-bizia. Zeruak eta lurra
dituana memoria argitzera atoz nere gana esperantza badauka zer horrek emana kumplituko dedala desio dedana amoriozko pena berso berrietan publika albanitza Euskal Herrietan enteratu naiz ongi enkargu hoietan San Jose ratxaldeko iruterdietan Arkez baten alaba interesatua marineruarekin enamoratua eskurritu gaberik bere sekretua Itxasoan ere gertatzen dira ezustekoak eta oraintxe bertan bat ikusi dugu zer gertatu den antxoa zelakoan arraina bildu dute, poltsa egin dute arrantzaleek eta karelera inguratu dutenerako konturatu dira poltsa sardinaz bakarrik osatua zegoela zer egin duen patroiak agindu du berriro ere sardina askatzeko. Ekin Antonillo nago izateko esaten didazu Juanita hitz hori tentatzen aizerala tratatadi bueno, Fonko, zen muskunda gaua, oita lau ordu hitz jabai atea ginen lezen muskunda, jorna bueno, ba, nahi kondo ez antxua nahi katamaino honekoa da eta, bueno, lan pixka dimertzen da baina, bueno, guztu gatzen mo, ez antxua ere ondixen marra da eta kukuare hain deu kupua da gabe gunekoa eta hori esatu dut Anaiko gustu. Sardinare sartu zaigu pixka, ezta? Ba, itxarra hori izatea ez, lan emateu, apartatu behar da, ez dela lania jolazi ningo gendukena, ba, hola, ba, apartatzen da, lan getxo behar da, baina, bueno. Naiko luze funde gaur gaba, eh? Ba, ez da? Gaur gaba naiko luze funde. Ba, etxara naiko egin jo gaur. Ba, gustu etxara hori ez da normala, ez da? Normalen gutxi jo itea. Ba, normalian, harina etxen dugu, arraina, lo pasak, Nastura zarrinak inde bakizu. Gaitzara topati egarbisa eta lokeai. Bo, Nemesio, nola junda gau ba? Ze... Bueno, ondo, ondo junda. Neko gogorra junda, baina ba, azken elortu dugu. Etxa de xente ez da? Boz etxa. Normalian bio iru ezatea, baina gartua, boz. Baina, bueno, lortu dugu, zea bintzat kukua eta... Horain zerra ari diren egiten marinelak kamainetan sartu eta atxeden hartzen ari dira gau osoa, goizeko zortziak arte lanean egon direlako. Eta gu ere hori ari gara egiten, atxeden hartzen eta itxasoaz paraje ikusgarri honetaz gozatzen ari gara. Joen arte nehoixe komentatzen, irutu zegula, lan asko, irutu zegula. Jendia, ba, gaueko behatzita noa hazi, eta venga, ontsi, bot, herria jaso, jakin ezak hartatukoan, eta beti preste honber, zera, jendia, ez da? Hori da, ez, hori da, nahiz da lota jun, ikusi zuek lota jun da guztien, ba, biru urduen loite bat zula, baina handik ordu betea berreze, agertu berreze antxo pixkat, eta, bueno, lan egin zaitu behar da. Haba, egola da, gure bizimo gau, zera. Hau, bomero, ez dela, beti, zera, alarma, beti, dispuesto. Gitxin betzatezu nien, lotan bat zagoz beti, imri jota menga zeixan gora. Nagero ez dakitzu noze jango zuen, de besti. Oan getaria zartu, arraia deskarratu, da berriz ez zale. Zo zerre jan,
Da, lokulizka bat denero hori albara eta, venga. Gabaz prezo uste dabe, gerrako. Txasu gorra da ez basa guzu gustatzen, ez? Gustatzen bat dima daba, ez da egin gorra. Ne asko gustatzen, eta, bueno, bani nahi kondora maten, beste batzuk ez basa zu gustatzen, ba, bai gorraiten dana. Demor asko basa jarri txetik anpoa, eta, ba, bai, alde hortatik an, bai. Ia, la harin etxin dagoen da hostialen gutxe etxea guten bat zen. Zehazte bukaera alazte pasatzea. Bai, ez da? Nik ama bostu urtegin hazin itxan itxua zuen. Ondarrutik? Bai, ondarrutik. Año 78. Zer da makaxi, urte asko arrantzun? Zuk? Hoi, eta amairu amala urte. Denetik ikusi du. Bai, ez da? There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart. Our dreams, and they are made out of real things, like a shoebox of photographs with sepia tone loving. Love is the answer, at least, for most of the questions of my heart. Like, why are we here and where do we go? And knock on me so hard. It's not always easy, and sometimes life can be deceiving. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. Hogeita lau ordu pasatxo itxasuan egin ondoren, Santana ontzia iritsi da Getariako kaira. Arrantzaleak orain, bildutako 725 kaxa antxo, motzitik ateratzen ari dira, salmentara eramateko. Eta denborari galdu gabe, ordu bete batean, berriro itxasora aterako dira, borrokara. Guk zer ekarri dugu? Egun ahaztezin bateko oroitzapena eta patroiak emandako opari ederrau. 11 kilo antxo etxera eramateko. Dena ezin hobeto ateratzen. Orain honen digula. But I know that they'll be gone when the morning light sings or brings new things. For tomorrow night you see. Horrenik azpalez, aldun. Itxasontzila gehatuko ja jende gabe, itxasua arrez bete da. Eta azkenia gai lortzen nahi dia, itxasontzilak zara gertzen. Eta arraia gehatuko. Eta gazte jendeak zuen izan dezuna, lan agorra eta... Kalidad de vida, esaten bezala. Fin de semana fiesta e... a vivir. Bonito mango tree now. Yeah, it's always better when we're together. Somewhere in between together. Well, it's always better when we're together. Yeah, it's always better when we're together. Itxasoarekin lotuta bideoren bat baduzue, bideokamara zein mugikorraz grabatuta, bidali guzue. Kresala, abildua.eitb.com elbidera. Dagoeneko heldu dira batzuk, esate baterako, Elantxoben bertan hartutako irudi hauek. Argoltatik Elantxobera etorri naiz eguna pasatzera, eta Irureun eta Barkilloko harri honekin egin dut topo. Plakan dioenez, olatu batek jaurti eban harri hau lapatzatikona 80ko urtarrilaren 30ean. Espero du zuei ere interesgarria iruditzea. Agur! Sukarrieta alderagoaz, horren ezaguna den, zaldua erretegia ezagutzera. Ederki moldatzen dira, arraina zein haragia prestatzen. Eta noski, Kresala saioan, ez dugu galdu nahi izen, euren sukaldaritza. Hemen txegaude, zaldua erretegian, sukarrietako txoko gorde batean, eta hemen txegaude Estirekin, sukaldaria, zaldua erretegiko sukaldaria dena. Beno, Esti, hemen ikusten dugunez, lana ugari egiten duzue, lan ona, eta erretzerako garaian erretegi moduan, hemen hainbat produktu lantzen dituzue, tartean arraina. Lehen baten, ni itzen dutena da hemen dekot horixue. Hau horixu, olibazko horixu da, da hau dekona da berakatza purtsue. Nartetua dako berakatza hori zaboretsu moteko lehen baten. Orduan itzen dutena da, lehenengo, horixotxu guaz, da, erabiltzen dutena da, ikusten zuialez, pinzeltxu bet, ondo, bera arraineri emoteko, hori zue, ez egoteko problema barik. Hau, askori bez ez guztaten emoten, ze hori zuitzen dagoena da, gero bera azala, berotasun asko emonkeran, azala itzen da agarreu,
Ordune gero parrillen sartun de gero, azten jatzu azala zeltaten, ordun azkanien azal barik urteten dau. Ordun ez da ona hori zu asko botati, Hau gatza da izaten dalez salmarina, hau da zein igurreza. Dau erabiltzen doni ze hau gatza dekona da humedade porcentaje handi bet. Ordun hori humedadie ingo duztena da lagundu hau arraine hau errobailue ez galtziko beran urek. Eskue baiko, ez ezebez. Kortitzen batzaten, bera rodabailu, barru hondeko gelatin eta beran ure galtzingo dau, eta grazie. Hau iketza, non orbe galdetzen bada bende, hau iketza erabiltzen dugun iketza da, iketz bat, egurreko iketza. Eta hau iketza garbize, total garbize da, produkturi etxo ez beste zabore bat aldatzen, barri etxue, hemen gotzagu, hau aldie, ja hori zue eta gatza dekolez, lehenengo bera aldie zartungu barrure. Dau, holan doie. Oin, hau aldie, ez zagulez bote zebez, posta beringo jugada bardine, baina ja arraine gazberton. Beste pizka bat. Gatza, dau, ja, hau, zarratu. Da holan, itxiku. Ja, bera bakarrik ingo, asko da itzen. Erreboilua, ondo ondo, buelta manda, kanpora. Ara? Zein erraz? Ha sido un pescado, como recuerdo, que lo hemos hecho solamente con la sal externa. Lo que ponemos es, a gusto de los clientes, un poquito de sal ahumada y sal mayor. Lo primero que haremos será retirar lo que son todas las espinas laterales. Está en su punto. Para un broche. Euskal dantzek itsasorekin duten lotura ezin dugu zalantzan jarri, aspaldiko lotura dalako. Gaurko saioan Pasaiako talde batek hain ezaguna den Kasarrankaren dantza eskainiko digu. Hain zuzen Pasaiantxoko Alkartasuna euskal dantza taldea. Bueno, lehengo dantza izan da peskadoras, eta bigarrena katxarranka. Arrantzaleak da Donibane Lohizuneko dantza bat, eta deitzen zaio... Kaskarot. Euskal kulturan inguruan dauzkagun utxuneak direla eta, ba, ontan ere ez daukagu gauza handirik. Orduan, dakiguna da, ba, Donibane Lohizunen egiten zen dantza zela, kaskarot deitzen direla beraiek, eta ba, pixka bat esan nahi duena da, ba, hori, arrantzale salmentan ibiltzen ziren, arrantzale horiek, ba, pixka beraien desparpajo horrekin edo habilidadeekin, ba, pixka arintasun hori dantzan erakutsi, ez? Eta horretan datza, pixka. Esan duen bezala lida, dantza, laia, zakitzen musika, demora guztia saldoka eta notatzen da giroa ere hori sabairatzen bezunean arpegiak eta notatzen da gure artean ba, pozik eta hola laitasuna eta kontagiatzen da eta beste dantza batzu bezala igual dienean lasaiago eta hola ba, bai, beti mantentzen bezala arpegia gustora zaude dantzatzen dela baina hemen notatzen da bizitasun hori da. Euskal dantza talde guztietan gertatzen den bezala, orain daukagun arazoa mutilak dira. Mutil falta, mutil eske, eta zakit, ba, hemendik ba, eskakizun egiten dugu, haizu, norbaitek badakizu egin, dantzateko balin badaka. Jakin dugu aurten denborak entzala, eta ari gara, osa, ja, barsa du guztian, ja, zabaldu dugu japonera guaztela, ja, da, kimundu guztian japonera guaztela, ari gala, ekintzak egiten daula, berziru balortzeko, bidaia merketzeko, eta gaudela gogotxu. Katxarranka
bada dokumentatua dagoen euskal dantzaren artean ba zarrenetarikoa izan dezagun, 16. Mendea inguruan pues dokumentatu dago batzuk agertu ziren eta zertan datzan ba pixka berrin kontatuko dugu. Da Lekeitioko dantza bat zan itxaso munduan eta kofradiakoak elkartzen zian eta aukeratzen zituzten bi maiordomo. Eta bi maiordomo horiek hartzen zuten ardura gordetzea kutsa horretan ondasun guztiak kofradiakoak. Eta aukeratzen zuten bi horietatik zegoen batzarrena, betizango batzarra eta bestia gaztagoa eta egiten zuten atzen. Ekanean 29an aukeratzen zituzten bi horiek eta gero 30an eramaten zuten zarenaren etxetik ondasun guztiak eramaten zituzten gaztean etxera. Saiatzen naiz jartzen ba maiordomo horren saragian, ez? Piskat ba kutxa horren esan nahia, bere garrantzia eta ze esan nahi duen ba bertan ba gordetzen zituzten ondasun horiek zaintzea, ez? Gero dago piskat erlijioarekin zerikusia dakan ba San Pedro egunean egiten dela, arrantzaleen patroia dela, da ba piskat paper honetan sartzen saiatzen gara, ez? Bintzat aurpegia eta antzezlan puntu hori ere ematen diogu. Oreka puntu hori, bueno, ez da bakarrin ere esku dagoen gauza bat, eh? Eltzen dutenek ere, ba, garrantzi handia dute, eta batez ere gaizki eltzen dutenean nabitzen dut. Batez ere gaizki, da zein aldek huts egiten duen batez ere. Gu begiratu baino egoten gaur sareekin eta jendeak igual eta ez baita egin dut aurkezpen handen. Jendeak publikoa bai notatzen. Ez da dute ondo eltzen, akabo. Ziurrenik Kresala saioaren atal guztietan zerbait bitxia edo ezberdina topatuko duzue. Segundu gutxi irauten du eta irudiak ez du zerikusirik ikusten dugunarekin. Ziurrenik zuetako askok aurreko saioetan alako detaile bitxiren bat ikusiko edo topatuko zenuten. Esaterako, ikusi al zenuten joan den asteko saioan dragaren irudietan agertu zen zepelina. Oso erraza da, bitxikeriaren bat topatzen baduzue, idatzi kresala@eitb.com helbidera. Mezuan, zuen datu pertsonalekin batera adierazi zein bitxikeria topatu duzuen. Asmatzen duzuen guztien artean, Aixia Orio hotelean bi lagunentzako gau bat, gosaria eta zirkuito termal bat zozkatuko dugu. Gogoratu, helbidea kresala@eitb.com. Adi, jarraitzu gaurko programa.
Jaime. Orban. Gaina, van a hacer los equipos. Adur. Adur. Es importante la pierna hincada, las dos piernas así, ¿eh? Las dos. Front leg. As Yvonne said, it has to be spread like this, and all your weight to the end, and then it's... Kostaldeko herriak itsasori begira bizi izan dira mendeetan. Kresalak zizelkatu ditu herriotako arkitektura, kultura, ohitura, hizkera eta jentie. Ez dire asko izango 100 urte, baino gehiago izan eta oraindik bizirik dauden arrantzaleoiak Euskal Herrian. Bagu haietako batekin egon gara, Jose Arego Elantxo Betarraraz. Amintxe jaio, amintxe gari gu. Amintxe jaio gari. Amaizka izan gari nebarra bat. Da nahi bikize, nebarra galena. Tana gildi dondi gamenau. Hende bat, pasada. Da, pasan urtin. Tabernaren nazartzen. Ziar hori ez dokumaten. Tabernaren joan bez. Fuera. Beste lan ardaurek alkohol bat ez. Lehen egiten abantin izan, gazten buran, abantin. Makinarik zegoen orduen, vaporak, benzin, vapor txikizek, ikizunek. Bai, ikatzakin. Ikatzakin, vaporak makini biztan, da, hartzekin. Gero dio hain motorak. Abantin be, bai, jubilek, bai. Abantin be, gu baino txarra guek. Abantin ibiltzen aur, fondoen mon, eta kabratzen da harrainetan, amendatuz izurtatzen, harrainetan da abilinekaren, abantien, zeinik harin hau. Helen txuta horrek berminarrak txikotak eta amarratzatu da, abantien ezek. Zingan behi ez da, bazelen behi da, abantin bat ez, abantin nago etxen zuen, helen txutarrak eta. Bermiaren ez da bezakin abantin ontsatu, ontsi kanpoko da bizta da. Ez ez, ez da gizu. Bueno ba, Euskal Herrian badaukegu horrelako txalupak ikusteko ohitura. Baina berez badauz beste itsasontzi motak Euskal Herriera datozenak, esaterako orain dela gitxi, egon da Getxon, munduko segurutik gurutze ontzirik edo haundiena, edo haundienetakoa. Eta izugarria da. Ikus ezazue bideoa. Victoria gurutze ontzia da, munduko luxuzkoenetariko bat. Gaur goizean Getxora heldu da eta hemen dagoen bitartean guk nolakoa den ezagutzeko aukera izango dugu. And I'm the captain of Queen Victoria. Well, she is one of two Cunard liners currently operating, and she's 90,000 gross tons, 294 meters in length, and very elegant and very beautiful.
soy el international host aquí, o el Spanish host, que quiere decir el representante de habla española a bordo. Traduzco e interpreto para los españoles y bueno, lo que hago en general es traducir el programa de actividades diarias y los menús y luego actividades diarias para los pasajeros españoles, pues para animarles, entretenerles durante su estancia aquí. Yes, this is a one-week voyage. That we've come from Southampton and we came to Vigo, then down to Lisbon, now to Bilbao, and this is our maiden call to Bilbao, so we're very pleased to bring the ship for the first time to this beautiful city and the lovely port that's been created here with the new passenger to Perth. Son rutas de dos semanas, suelen ser bien o por el Mediterráneo, o bien por Canarias, o bien al Mar del Norte, Noruega, los fiordos, etc., o el Mar Báltico, que visitamos San Petersburgo, Estonia, Estocolmo, etc. Eta zer iruditzen zaizue hemen etzanda egon eta Norvegiako fiordoak ikusten? Where are you from? We're from England. England. And what have you visited today? We've been to the old town and we've been to the Guggenheim Museum. Okay, and did you enjoy it? It's brilliant, thank you, yes. Yeah. And do you love Bilbao? It's like it's beautiful. It is beautiful, yes. Well, thank you very much. Enjoy your trip. Thank you. Thank you, bye. Most of the passengers are from the UK, 1,570 from the UK, but we have passengers from 23 different nationalities on board at the moment. So we've got some from the United States and some German and French. And indeed, a few Spanish also, but only about 7 at the moment. En efecto, no se lo puede permitir todo el mundo. No obstante, cada vez es más asequible dentro de una cierta categoría, pues hay promociones, etcétera. Pero suele ser, como bien comentas, gente de un cierto nivel social, de un cierto nivel adquisitivo, más bien. Y bueno, pues gente también con tiempo libre. De 2.000 pasajeros que tiene capacidad este barco, puede haber unos máximo 20, 30, 40, en alguna ocasión 50 pasajeros españoles o de habla hispana, porque los incluimos a todos. Hemen, edozein gauzaian dezakezu eta edozein ordutan. Perhaps the most special voyage that we make is our world voyage that the ship makes each year. For about 100 days, all the way around the world. Suelen ser unos 100 euros o así por persona y por día, lo que cuesta un crucero a bordo del Queen Victoria. Somos 1.000 tripulantes aproximadamente y tenemos una capacidad de 2.000 pasajeros. Es decir, que están bastante bien cuidados. Somos a 2 pasajeros por tripulante. Where are you from? We're from England. England. Yes. And what have you visited today? Well, today we've just enjoyed the port, actually. We've loved walking around the esplanades, the boulevards, then round the harbour. It's just been lovely. We didn't expect this. It's super. Yes. You enjoy yourself? Very, very much indeed. No, it's terrific. We're so glad we came. Creo que es una forma de viajar muy civilizada, muy cómoda, la que no te tienes que preocupar del alojamiento porque el hotel es tu barco. Y aunque no hay mucho tiempo en cada puerto, es más por disfrutar del viaje, disfrutar del barco, de los servicios que ofrece y luego pues llevarte una idea general de lo que es el puerto y si te gusta pues volver a ese puerto y pasar más días allí. Pero en general es para disfrutar de la atmósfera del barco. This is a very special ship, and so yes, I am very proud to be captain of this beautiful liner. Ba, bizita bukatu da eta gustatuko litzaiguke beraiekin Frantzia aldera joatea, baina ezinezkoa denez, ba hemen getzun geratuko gara. Thank you.
Beno, amaitze amaitzen da gaurko saioa, gaur Elantxoben egon gara, benetan herri bitxia eta ikusgarrixe. Urrengo astean, beste baten egongo gara, Zumaian. Gero arte, aio pelaio. Thank you.